Kaixo, egunon, utzi txiki kantuak txirrikan biltzen. Izenburu hau aukeratu dugu, arilla txirrikan bildu ala gixantzen den bezala gauza bertsoa gertatzen zaigulako musikarekin ere. Aur bat zenbat eta kantagintza oparoagoa eskaini, orduan eta beratxagoa izango baita, bere ardatzian, bere baitan, handik eta hemendik lehenbizi bildu eta gero sustraituko duen zipristinen multzo hori. Eta gero, aur horrek berak, eskolak eman dion hori behar duen unian hartu eta erabili egingo du. Jakina ez josteko, adierazpide gisa bezik. Hori izan nahi xuxen ere, izenburu hau aukeratu izanaren arrazoia. Eta orain, gatozen arira. Gaurko azalpen hause, 2 zatitan multzokatu dut. Gutxi gora bera, 20 minutuko iraupen izango dut. Lehen atalean, gaia kokatu egingo dizuet, eta kokatzeaz gen, adieraziko dugu egitasmo nola sortu zen, eta baita aurrezkuntzako aurkiki batek zer dela eta duen musikarekin harremantzeko horren besteko premia ere. Bigarren atalian aitzitik, musika txokoa delakoan barneratuko gara. Egin dugun kantu bilduma horretan. Eta hor, sailkapenaz gain, azalduko dugu zertarako erabiltzen dugu musika txokoa gure eskolan, nola erabiltzen dugu, eta azkenik, guri lan honek ze onura ekartzen dizkigun aipatuko dugu, baita eragozpenen bat edo beste tartekatuta ere. Beraz, besterik gabe, heldi ezaiogun lehenbiziko atalari eta gaia kokatzen hasiko gara. Eskuartean dugun kantu bilduma hau, Lezo Herri Eskolan sortutako behar baten isla dugu. Batez ere aurrezkuntzan, aspaldian sumatzen bai genuen, hemenka sakabanaturik genitun, eskuarki erabiltzen genitun, 11 kanta nolaz baite antolatu eta sailkatzeko premian. Eta sailkatu genitun guk, gure egunerokotasun horretan, erabiltzen ditugunaren baitan ez. Honela da, duela 5-6 urte, burutan generabikilen horri helduken idiot, pitinka, lana gorpuzten joan gara, gaur egunean dugun musika txoko hau gauzatu arte. Izan ere, gauza jakina da, hau tikidan mundura sortzen zaigun unetik beretik, soinu mordo batekin aurkitzen dela inguruan. Eta ez sortzen den momentutik bakarrik, baita lehenago ere. Bere amatxoren sabelaren barrenen zeonian ere, hortxe zun tap bere bilotz taupada, arnaz, hotxak, gorputzak berak sortzen ditun hotxoiek. Eta neurri apalago baten baita inguruko hotxoiek denak ere ez da. Eta gero, ben kanpora sortzen denia, izugarri emendatzen zaio da, zitzen zaio soinu kopuru hori ez. Lehen apalak izan zitezken horiek, garraixi bihurtu dakizkioke, horroa ere bai inoz, baina zorionez, gehienetan, maitasun keinu izango ditu. Honekin esan nahi dutana da, aur batek oso txikitatik beristen ditula, soinu batek bere-bereak ditun ezaugarriak. Hala nola, intentsitatea, tonua, timbrea eta ritmoa. Eta pitinka soinu horiek hartu eta era harmoniatsu batean kombinatuz, melodia batera inguratuko da. Hartara, soinuen mundu hortatik oso txiki dela musikarako jauzi hori ematen duaz. Eta gu, HH-ko aurrekin irakaskuntzan lanean ari garenok, oso ongi dakigu horrek, aurrak musikarekin duen harreman horrek, zenbateraino baldintzatzen duen aurraren, giarraren, tonuan, izaeran eta baita oroar humorean ere ez da. Eta orain oso bestelako gai bati helduko diot. Hasiko nez esanez, garaiak aldatu direla, aldatu zaigu garaiak. Bai, lehen garai batian
famili giroan ematen zen kantagintzarako transmisio hori. Baina orain, nekez entzungo dugu sehaska kulunkatzen ari den norbait kantuz. Edota Subaster Xokuak lehen historie leku egiten ziren bezala, kantugintzari ere hortxe eskaintzen zion bere itzala, ez da? Orain esango genuke, afari oste, baskal oste, bakanetan gelditu zaigula kantagintzaren arrastoa. Baina lehen aur sortu berriak kantagintzarako premia baldin bazuntan olazpate hori familian asetzen zen bezala, oraingo txiki horrek ere, berarekin segitzen du. Zergatik, berezkoa dulako ipuinaren magian eta musikaren magian komunikatzeko daukan beharra. Horregatik zaigu guri HH-ko irakaslei oso erresa aurrori harrapatzea, amets egarriz dabilen aurrori oso erresa eramaten baitu bere irudimenezko mundu horretara, kantuak, jolasak, ipuinak, dantzak, erritmoak, ez da? Eta guk hori ala dela jakinda, bada egin beharko duguna da, horixe hartu eta erabil dezagun estrategia bezala irakaskuntzan guk landu nahi ditugun eduki horiek lantzeko edota guk erdietxe nahi ditugun helburu horietara iristeko, horixe da planteamentua. Horretarako biztan da, musikak dituen funtzio desberdin horiek asetu behar ditu eskolan. Lehen garai batean nolaz batean familiak asebetetzen zituen horiek. Eta hori, Lezo Herri Eskolako irakasleriak oso ongi dakigu ez dugula musikako irakaslearen esku utzi behar denon eginkizuna dela funtzio horiek denak asetzea nahi baldin badugu. Horri erantzun emanez hain xuxen ere sortu zen gure musika txokoa. Eta orain, bigarren atal nagusinari helduko diot. Toixe genuke gure musika txokoa. Musika txokoa beraz, 1969-tik 2014 bitartean argitaratu ziren 700 kantez osaturiko kantu bilduma bat genuke. Kantu zaharrak berreskuratzen alegin berezi egin dugu. Ez behar bada ikaragarri ditugulako, 70garren eta 80garren hamarkadakoak bakan batzu baino ez ditugu, baina esan genezake horiek urrezko printzak ditugula. Hain zuzen ere, Euskal Haur Kantagintzaren ibilbidea laguntzen bai digute ezagutzen. Eta urrezko printza horiek zeintzuk dira bada guretzat? Xabier Lete, Lourdes Iriondo, Antion Malberdek edo besteak beste Imanol Urbietak ere haur kantagintzarei egindako ekarpena. Hoietxez ari naiz. Horrela, esperientzia lagun, 700 kanta horiek hartu eta 8 zaku handia bereixi ditugu, 8 multzo ditugu. Honako txak genituzke. Bertso eta kantak, dantzarakoak, festarakoak, gabonetakoak, jolaserakoak, letrarik gabeko musika lasaia, lotarakoak eta soinuen diskriminazioa. Era berean, horko atal bakoitzari ere, azpisaia gaineratu dizkiago. Beti ere, guk musika eskolan erabiltzen dugunaren baitan antolaturik. Azkenik esan, kantuak biltzeaz gain, papereratu egin ditugula, transkribatu egin ditugula. Eta transkribatzeaz gain irudiz ornitu ere bai. Txuri beltxean dira eginak, aurrek gero margo ditzaten. Hain zuzen ere, guk honekin bilatzen duguna da, aurrak ikasi duen kantu hori bere egin dezala identitate propio bat eman diezaiola. Hoxe. Eta orain, behin azalpentxo hauek eginak, atalez atal oso aixaletik baldin badare, bikin bat hau esplikatzen saiatuko naiz. Lehenbiziko bertso eta kantak. Ezpairi gabe hauxe dugu multzorik mardurena, 300 kantez
goitiko bilduma osatzen baitu atal honek. Hemen, sailkapena bi modutan dugu, alfabetikoki batetik eta bestetik baita gaika ere, eskolan erabiltzen ditugun gisa. Honela bada, 38 azpiotan bereixi ditugu. Eta atalan, banaka bat aipatzearen hortxe ditugu ikusgai. Animaliak, aurkezpenak eta gurrak, denborarekin lotutako kantugintzak, deskribapena lantzeko aproposak, elkarrizketak lantzeko, eskola etxea, holakotxe, 38 azpisai banatu ditugu beti ere eskolan erabiliko genituzken bezala. Bigarren atal nagusia dantzarakoak. Hemen 4 azpisai ditugu. Betiko dantzak, jolas modukoak, libreki dantzatzekoak eta lezoar pailazoek eginikoak, korri, xanto eta brinko dantzan genituzken. Hirugarrenik festarakoak ditugu. Oroar esan genezake ikastetxean hausi izango dela gehien erabiliko duguna. HHS gain gainerakoak ere baliatzen baitute. Hemen 11 azpisan ditugu. Agate deuna, Donosti deuna, Euskararen euna, herriko behestak, inauteriak, San Ferminak, San Juan, San Martin, Txorimaloa, urtebetetzari dagozkion kantu bilduma, eta gure eskolako jaiaren inguruan kaleratu izan ditugun horiek. Laugarrenik gabonetakoak, eta menez dizuen misterio handirik esango. Oroak ikastetxetan erabiltzen ditugun bezala, ahalik eta erlikio gutxu gutxien duten horiek hautatzen saiatu baikara. Bosgarrenik jolaserakoak. Eta hemen berriz 6 multzo ditugu. Talde jolasak, soka saltorako, zotz egiteko, esku jolasak, goma jolasak eta begilak tapatuta itxuka aritzekoak. Gaineratu nahiko nuke, kanturik gehienak oroar, musikari jaioek edo profesionalek egin eta guk jaso ditugun bezala, banaka batzuk gure ikastetxeko aurrek eginak direla eta inxusen ere jolasen inguruan mordoeska ditugu bai neregelako aurrek 4 urteko gelan zirenean eta 5 urteko gelan egokitu zirenean edo lehenbiziko mailako talde batek egindako grabazioak, ez da? Horiek ere parte hartu zuten olak sormen lan honetan. Ondoko bi atalak elkarrekin azalduko ditut. Helburu bera baitute funtzio bera betetzen duten. Hain zuzen ere, erlaxatzeko musika gisa erabiltzen ditugu. Eta zertan bereizten diren? Lehenbizikoan kasuan, letrarik gabeko musika lasia, musika unibertsala dugu. Beethoven bezalako gizon ospetsu batek aurkikientzat lasaigarri egindako musika genuke batetik, Baby Einstein bezalakoak horretarako bideratutakoak, 7. atalekoak atik euskal musika genuke. Eta hor batez ere sehaskak kantak sartu ditugu. Hala nola, Olatz Zugaz direnak, Amaia Zubidiarenak, eta tartean dugu maili horien artean ahots gozo hori ere. Eta gatozen azken atalera soinuen diskriminazioa genuke. Hemen soinuak sartuko genituzke hotxak alegia. Kaleko hotxak, etxekoak, eskolakoak, animalienak, naturak eskaintzen dituenak, soinuen bilduma. Hauxe, sailkapenari dagokionian. Oan, zertarako erabiltzen dugu gure ikastetxean musika txokoa ze erabilera ematen diogu. Eta hemen ere pentsatzen du berrikuntza handirik ez dizuedala esango. Eskuarki ikastetxetan alaxe baliatzen baitugu, baina zerrendatzea ez datorkigu. Gaizki ez? Errutinak barneratzeko batetik, nola ez, euskara lantzeko. Bai kantugintza, olerkigintza, ahokora pilagoia denak euskara lantzeko bitarteko. Ezin aproposagoak ditugu. Lantzen ari garen gaiaren inguruko kantuak ikasteko, urduri baldima gauden asoitzeko, edo alderantziz alaitzeko beharren baldima gauden martxapiska bat emateko egoerari, jolas tokia alaitzeko, edo dantzan aritzeko, eta egile esan, orain, daukagun egoeragatik
jolastokirak izten geranean eta gunetan bere isita bai gaude, hainbat gunetan ez daukagu ezer bere isirik esku artean, orduan musika tresna jeisteak onura handia dakargu, gutxinez alaitu eta aurrak dantzan jartzeko aukera eskaintzen digulako, ez? Horrez gain, jolasak ikasteko baliagarri dugu, eta baita ez ezagunari beldur diogunean, hori uxatzeko ere. Eta ariketa beresi badenez bitzetan esplikatzen saiatuko ez. Hain xuxen ere, hotxekin egiten dugu ariketatxo hau. Gela urteko aurrekin edo 5 urteko aurrekin borobilan eserita bilduta gauden horretan, bakotxei olakotxe horri erdi banatzen diet arkaz batekin batera. Eta adierazten diet, hots bat ipintzen dugu, eta hots hori irudikatzeko eskatzen diet. Izan liteke katua bizikleta motora itxuri batena delakoa. Orduan, pentsatuko zenun honezkero aurrari zekez katorriko zaion, hasiera baten bere ateraldia da. Ez dakit idoia egiten, ez dakit katu egiten, ez dakit beste hori egiten, beno? Oitura lagun, behin eta berriz hori errepikatuz, beldur hori uxatzera iristen gara. Eta nik uste ariketa hau ezin aproposagoa dela, idazketa prozesuan laguntzen digulako. Hain zuzen ere, nemeroskiren hildoari jarraiki lanean ari garenok horixe da, azken batean eskatzen dileguna. Aurrak uste duen hori, entzuten eta bere irudimenean jasotzen duen hori, paperean, idaz dezala edo bere erara azal dezala, ez da? Beraz, esango dugu, ariketa ezin aproposagoa dela, oso perfekzio zaleak diren aur horiek, askotan, hau egiteko, urrats hau emateko, beldurra sentitzen dutelako bere baita. Hau beraz, erabilerari dagokionez. Oan goazen nola erabiltzen dugun azaltzera. Eta horretarako musika tresna beresi batzuk ditugu. Begira, hau txiki hause, hau geletan erabiliko genuke. Eta handiak aldiz, jolas txokioan edo patiora jisten gehan horretan erabiltzen ditugu. Kuriosidade modura, musika tresna honek bere izena du. Izena du, identitate bat ematen ziotelako nere gelako aurrek, ez da? Beraien tartean sentitzen zuten zerbait zen, eta lore izena ipini zioten. Lore bi xolo ditu, USB sartzeko batetik eta memori txartelarena bestetik. Aipatuko dugu lehen esan dizkizudan 8 zaku handi hoietariko bakoitzak bere memori txartela propioa duela. Hementxe xorrotxo bat eta hortxe dituzue ikusgai memori txartel desberdin horiek. Horrez gain, liburu berde honetan memori txartel horietariko bakotxak bere aurkibidea du. Orduan, eman dezagun, ez dakit 152. Kanta entzun nahi dugula. Urrutiko aginte honen bidez, txaka-txaka jarri, agindu eta erantzuna bere alakoan lortzen dugu. Hau zer kartzen digu makina musika tresna honek edo tramankulu honek, ez da? Batetik bere alakoan daukagu erantzuna eta bestetik gainera esan guk nahi dugu lekura eraman dezakegula. Horra, bi onura nabarmen. Eta behin hau adierazita gero, oroar musika txokoa gure ikastetxeari ze onura ekartzen diot aipatu nahiko nizueke. Nagusiki bi azpimarkatu ditugu. Batetik esan, euskal kantagintzari bere tokia bermatzen laguntzen diola. Eta bestetik lan honi esker lana sistematizatzea lortu dugula. Honekin esan nahi dut, irakasle guztiok gutxi gora bera era bertsuan jokatzen dugula. Eta nezbait inor berririk etorriko balitz, badaki hiruhilekoaren bukaeran bere taldearekin, halako kantu bilduma bat, txosten bat osatu beharra duela, etxera
eramateko. Eta etxera eramate horretan gurasoekin transmisioa ere egiten dugu. Hoxe beraz, oroar ekartzen digun onura eder hori, ez? Aipatu nahiko nuke baita ere, musika txokoa aur hezkuntzari begira eraikitako kantuz osatuta baldin badana, ez direla denak espreski adin honetako aurre zuzenduak. Izan ere baditugu mordoxka bat, euskal kantagintzaren lekuko direlako hor tartekatu ditugunak. Eta jakina, kasu hauetan helburua ez da aurre kantu horiek ikastea, entzutea eta existitzen direla jakitea baizik. Egia da, geho, goiko mailetan nahi izan ezkio, beste erabilera bat eman diezaiokiotena, kanturintza horri, baina hemen denetik tartekatu dugu. Eta horrein, eragozpenaren berri aditzera ematera, ez da, ze musika txokoak badu eragozpen handi bat ere. Eta hori lege mailatik heldu zaigu. Izan bere garaian hau eraiki genunean, Elkar argitaletxearen bidez, saiatu ginen lan honi zabalkunde bat ematen eta gainerako ikastetxeetara iristen ez da. Eta hasieran lehioak zabaldu eta Bizkairu bilera egin bagenitun ere, gero diru kontuak hausnartu zituztenean biztan da, 7 kanten egile eskubideen ordainketak, zinez, diru kostu izugarria eskatzen zuen. Hori dela eta ezinezko gertatu zitzaigun lan honen zabalkundea. Beraz, esango dugu, lana orain dagoen bezala, gure ikastetxe barrurako erabiltzeko baizik ez dela, baina egia da eraberia zuen artean horrelako inor balego, guk ekarri nahi izan dugula, zuen artera, agian eredu gisa edo baliagarri gerta dakizuelakoan. Eta behin, hau esan da, zuek agurtzea besterik etzaigu falta ez da. Bai, osasun egoera berezi honetan eta kultura bizitzen ari den krisi honen erdian, gogora ekarri nahiko nituzke jardunaldi hauetara nola ez, musikariak eta baita idazle saiatu eta sortzaile langile hori denak ere, benetan unezail bat bizitzen ari baitira, eta beraz Lezo Herri Eskolatik eta Eskola Iztunbilaren antolakuntzaren aldetik, bioa eskerrik beroena profesional eta sortzaile hori denai, eta bere lanean aurrera jarrai dezaten, animorik beroenak ere bai. Eta zuri, irakasle, pantailaren atzean zauden horri, esango genizuke, eredua baliagarri baldin bazaizu, hartu, erabili, eta zeurea eraikitzeko gonbitea luzatu besterik ez dizugula egingo. Aio, hurren arte!